Kaixo, estatika gaian indar konkurrentei buruz egingo dugu hitz. Indar konkurrenteak dira puntu berean aplikatzen diren indarrak. Puntu berean aplikatuko dira. Eta indarre resultantea kalkulatzeko egin beharko ditugun eragiketak izango dira hurrengoak. Kasu honetan, norabidea eta noranzkoa berdina dira. Orduan, indarra resultantea izango da bi batuketa. Eta puntu honetan, horrelako indar bat aplikatuko bagenu bezala, jokatuko du gure sistemak. Kasu honetan, norabidea berdina da, baina noranzkoa kontrakoa. Orduan, hau handiagoa denez, honuntza aterako zaigu gure indarra resultantea eta indar handiaken indar txikia izango da moduloa. Gogoratu, indarra vektore bat dela, eta vektoreek badutela norabide bat, aplikazio norabide bat, aplikazio puntu bat, eta noranzko bat, noranzkoa, eta luzeera izango da moduloa. Bai? Hau, askotan esan dugu klasean, eta ez gastu. Eta beste kasu bat izan daiteke, norabide desberdina eta noranzkoa desberdina ere bai. Hau planoan galdutako indarrak dira, grafikoki paralela bat egiten dugu eta beste paralela bat egiten dugu, eta ateratzen zaigun indarren resultantea halakoa da, eta hemen egin behar diren kalkuluak hurrengo bideo batzuetan egingo ditugu. Honen kasu oso erraz bat eta agertuko zaiguna izango da bi indarrak puntu berean aplikatuta, baina elkar perpendikular direnean. Grafikoki esan dugun moduan egiten da, paralela bat, eta ateratzen dugu indarra resultantea, badugu aplikazio puntua, badugu norabidea, badugu noranzkoa, eta moduloa, hau, ateratzeko, zer egingo dugu? Pitagorasen teorema aplikatuko dugu. Eta zein da Pitagorasen teorema? Gogoratu, Pitagorasek esan zuela A, B, C. Akarratu, berdin B karratu, gehi C karratu. Orduan, hemen aterako duguna izango da. Indarra resultantea karratura izango da bi indar karratu hien batuketa. Orduan, indarra resultantearen moduloa izango da horrekoa. Bale, errepasatu hauek dira errazenak, hiru hauek. Hurrengo bideo batean azalduko dugu planoan galduta dauden indarrak nola maneiatzen ditugun, eta ikusiko dugu ere bai indar paraleloak nola ebazten diren. Animo!